Bueno, geometriako azterketako areketekin jarraituz, hau da, bigarren areketaren ebazpena. Bigarren areketa honetan, moten dira bi puntu, parametro bateaz, iru lau bat gehi bia eta minus iru a 0, eta hiru gauzak eskatzen dira. Lehenengoa, principios nahiko simplea, eta da a eta b puntuetatik igarotzen den R zuzenaren ekuazio parametrikoak. Operatu horretarako, a, b vektorea hartuta, eta a edo b puntuarekin idazten dira ekuazio parametrikoak. Bigarrenean, da, zuzen horretan, ea behatzi lau 6 puntua dagoen edo ez parametroren balioren baterako. Orduan, engo genukana izango zen, behatzi lau 6, ekuazioa atara dugunez, ordeztu x eta zetan, eta geratzen den sistema ebatzi. Eta segun ebazpen horretan zer gertatzen den, erantzuna izango da, edo bat, edo bi, edo, en fin, desberdin. Eta amaitzeko, haren balio minus bat danean, hau da, bi puntu zehatz dizenean bi hauek, eskatzen da, bi puntu horiek direla bata bestearen simetrikoa plano batekiko, eta plano horren ekuazioak ataratzen. Lehenengo ariketan, lehenengo atalan, esan duguna ez? A eta B vektorea, B kena eginez, minus iru, ken iru minus 6, A ken lau, eta 0 ken beste hau, holan geratzen da. Eta vektore hau, eta A puntua, eta vektore hau, eta B puntua, eta nik normalean beti hartzen dut simplena dana, eta itxutaz, hau zehalda izan simplena, baina alduzu hartu bestea. Ipini, puntua, gehi, T aldiz vektore. Kontuz, honekin, idazterakoan, hemen parentesiaz ipini behar dugu, hemen bebai, eta ez da eskapatu behar minus bat aurrera eta parentesia hemen. Zain duen jatzen duzuen parentesia, batzutan arazoak izaten dituzu. Eta bigarrenean zan, behatzi lau 6 puntua egoteko erre zuzenean badago haren balioren bat. Esan dutena, x, y eta zetaren ordez ipini behatzi lau 6, hori da modua konprobatzeko puntu bat dagoen edo ez zuzen batean edo plano batean, eta geratzen diren hiru ekuazioak, saiatu ebazten. Lehenengo ekuaziotik aldu batara teren balioa, amabi berdin minus 6t, bera 6t berdin minus amabi, t berdin minus 2. T minus 2 bada, bertotik aldu batara zen badan a. Minus 2 ipinitamen, daukagu a kenbia gehi sortzi, berdin lau izan behar dan, beraz, minus a berdin minus lau, a berdin lau. Horren, sistema honen soluzioa egotekotan izan behar da a lau t minus 2. Baina hori konprobatu behar dugu hirugarren ekuazioan betetzen dan. Eta ordezterakoan, konprobatzen dugu ez dala betetzen da. 6 berdin minus amazortzi moten duela, hori ezinezkoa da. Beraz, zein da erantzuna? Puntu hau, ez da egongo zuzen horretan, a edo zein izan da. Hau da, ez dago haren baliorik egingo duena hau ze puntua zuzen horretan egotea. Eta amaitzeko, azkenengo atala. Eta da, a minus badanean, a eta b puntua direla bata bestearen simetrikoa plano batekiko. Eta plano horren ekuazioak kalkulatu behar dira. Ekuazioa parkatu. Zera nengo dugu hori. Aukera batzuk ditugu planteatzerakoa. Lehenengoa. Plano horrek zeintzuk baldintza betetzen dituen, guk plano baten ekuazioa eskatzen digutenean, bi eratan ataratzen dugu. Bata, ezagutzen badugu plano horren puntu bat, eta bere barnean dauzen norabide bi ezagututa, determinantea berdin 0. Plano hori kalkulatzea puntu bat ezagututa, eta berarekiko perpendikularra da norabide bat, eta hori egiten dugu biderkadura eskalarren bitartez, x ken puntua berdin bider
u vektoria gehi i ken puntua, bueno, vale? Eta, badago, hirugarren aukera bat planteatzeko, eta da, plano horren puntu guztiek ze baldintza bete behar duten. Leku geometriko moduan, hau da, distantziak manejatuz, zer aldugun esan plan horri buruz edo plan horren puntuei buruz. Vale? Eta hemen datoz hiru aukera hauek. Lehenengoa da, pi planoa, honen moduan, lehenengo bi kasuak erabiliz, zitariko zein aldugun erabili, bat. Badakigu punturen bat, ziurra dana, simetrikoa bada, berekiko, plano hori erdiko puntutik igarotzen da. Beraz, m puntua, eta m puntua kasu honetan, aldugu kalkulatu, ez? Minus iru gehi iru 0, minus bat gehi lau iru, zati bi iru biren, eta 0 gehi minus bat zati bi, minus bat biren. Hau da m puntu. Vale? Puntu hori ezagututa. Eta planoarekiko perpendikularra dan vektore bat, eta kasu honetan AB vektorea, hause vektorea, bai da perpendikularra planoarekiko. Vale? Beraz, bi horiek erabiliz, aldugu planteatu kalkulatzeko pi planoa. Vale? Beste bi aukerak dira leku geometriko moduan planteatzeko. Lehenengoa da, plano honek ze baldintza betetzen du distantziekin planteatu aldana. Plano hori dago distantzia bardinean atik eta betik. Beraz, atik pira dagoen distantzia eta betik pira dagoen distantzia bardina da. Orduan, idazten badugu modu orokorrean ax gehi b, ez dute ipini a maiuskula eta b maiuskula eta a eta b puntuak letra horiek dizelako. Hau alduzu pentsatu dala amengokoa, baina ez. A, B, C eta D erabiliz, planteatzen dituzue bardinketa hau. Bardinketa horretan, geratuko dira bi balio absoluto, behian agertzen dira zen erroak desagertuko dira, kendo utxaitugu, erro bardina dira, eta gero planteatzen ditugu bi aukerak. Balio absolutu bi bardina direnean, barrukoak izan behar bardinak, edo barrukoak izan behar sinoz kontrakoak. Eta bi ekuazio hitatik atarako da plano horren ekuazioa. Eta hirugarren aukera da, plano honen puntu guztiek ze baldintza betetzen duten. Eta plano honen puntu guztiek daude distantzia bardinean atik eta betik. Beste puntu bat ametik, atik eta betik distantzia bardina. Beraz, bi hauek aldire izan beste bi planteamendu. Engo dugu lehenengoarekin. Hau da, pi planoa erdiko puntutik igaro eta aberekiko perpendikularra dela erabiliz. Orduan, komentatu duguna, m puntua erdiko puntua da 0 iru biren minus bat biren. Batzuk, hause ataratzen baduzue azteketa batean, pentsako duzue txarto aldala egon, zen normalean zatikiak, biren izan da biak, erdiak izan da biak, eta ziurazki gero aldatuko dira eta konprobatuko duzue zelan desagertzen dira eta geratzen den ekuazio garbi bat, digamos. AB vektoria kalkulatzen dugu, bekena eginez, minus 6 minus 5 bat, eta orduan, pi planoa betikoa. Vektoria bider x-ken puntua, gehi vektoria bider y-ken puntua, gehi vektoria bider z-ken puntua, berdin 0. Minus 6 bider x-ken 0, ken 5 bider y-ken iru biren, gehi bat bider z gehi bat biren, berdin 0. Garatzen duzu hau, eta garatzen da minus 6x gehi 5 ken 5 gehi z gehi 8 berdin 0. Hau da, horren ekuazioa.